Amaia Arruabarrena, ikerlaria zara, zientzialaria eta une honetan minbizia ikertzen egiten duzulan. Esan behar dugu, ez zaudela ohituta halako elkarrizketak ematera, baina uste dut benetan garrantzitsua dela egiten ari zaren lana ezagutaraztea eta beraz eskerrik asko gaur gurekin japen egotearren. Eskerrik asko zuei, bai, ez daukate ohitura handiri, baina pozik hemen egoteaz. Amaia, zer da minbizia zuretzat? Zer sentitzen duzuzuk minbizia hitza entzuten duzunean? Bueno, alde batetik banago nahiko ohituta, ez? Azkenean gure eguneroko lanean erabiltzen dugun hitz bat delako. Baina bestetik zure gertuko norbaiten inguruan esaten dutenean, orduan zirrarantzeko bat, sortze zait. Azkenean badakigu ze inplikatzen duen, eta ez dakit jakitun gara ze esan nahi duen horrek, eta orduan holako sentsazio bat ematen ditu, bai. Bai, beraz zuk ere sentitzen duzu beldurra, ez da? Bai, egia da, tabu asko puskatu behar ditugula, eta normalizatu egin behar dugula hitz hori, eta pixkanako uste du lortzen ari garela, baina oraindik ere askotan holako sentsazio hori ematen digu, ez? Bularreko minbizia ikertzen egiten duzu lan, zer da zehazki egiten duzuna? Bueno, gure ikerketa lerroak dauka helburu erregulazio epigenetikoak bularreko minbiziaren garapenean daukan inplikazioa ikastea, ez? Eta, hau pixkatu lertzeko erregulazio epigenetikoa zer da, ez? Bada, gure DNA-ak, azkenean badauka gure geneen informazioa, baina pentsatu beharra daukagu zelula bakoitzean sartu behar direla 2 metroko DNA molekula bat, imaginatu. Ikusten ez dugun zerbaitean sartu behar dira 2 metro. Hori egiteko gure ADN-ak lortzen du egitura konkretu bat, eta egitura hori irik eta itxi egiten da. Eta horretarako, gure ADN horretan, etiketantzeko batzuk jartzen dira, zelule jakin dezaten iriki edo itxi egin behar den. Eta erregulazio hori da erregulazio epigenetikoa deitzen dana, ez? Eta gu horretan interesatuta gaude zehazki. Zergatik? Bueno, azkenean ez delako hainbeste ezagutzen, beti zentratu da gara gehiago erregulazio genetikoan, gure geneen sekuentzia horretan aldatuta dagoenean edo ez dagoenean, eta beste erregulazio maila hau, nolabait esateko, ez da hainbeste ezagutzen, baina inplikazio garrantzitsua ditu, ez? Azkenean, iriki edo izten bada eta erregulazio hori aldatuta baldin badago, esan nahi du agian egoera normal batean adieraziko ez liratekeen geneak adierazi daitezkela, iriki egiten delako zonalde bat, eta horrek esan nahi du, igual onko gene bat, minbiziarekin erlazionatutako gene bat adierazi egin daitekela, eta horrek minbizi hori garatzea, ez, nolabait. Edo kontrakoa gertatu daiteke, zonalde bat itxi, eta orduan minbizitik babesten gaituzten geneak, tumore supresoreak izena daukatenak, holako bat ez adieraztea, eta horrek ere minbizira eramatea, ez? Horregatik oso garrantzitsua da, eta guk hori ikasi nahi dugu, lortzeko terapientzako aukera ezberdinak, ez? Gaur egun baditugu alternatiba batzuk, baina gehiago behar ditugu, azkenean badakigu kasu askotan pazienteek erresistentziak garatzen dituztela, tratamenduekiko eta bar, eta gure helburu azken finean paziententzako aukera eta alternatiba gehiago lortzea da, ez? Horretan saiatzen gara. Amaia, 36 urte baino ez dituzu, eta zure laborategia daukazu Euskal Herriko Unibertsitatean, imaginatzen zenuen halakorik? Egia esan ez. Egia da, nire kasuan eraman dudala zientzia arloan nola karrera nahiko klasikoa, karrera egin, doktoretza, postdoktoretza eta bar, eta azken finean, azkeneko pasua izaten da laborategia lortza, baina nuen espero hain goiz lortzea egia esan. Zer ematen du eta zer kentzen du norberaren laborategia izateak? Bueno, esango nuke ematen duena da erantzunkizuna handia, lehenago igual ez neukan hainbeste, azkenean zure taldearen erantzunkizuna daukazu, bakoitza bere garapen zientifikoa lortzea eta eta laborategiko gauza guztia funtzionatzea, baina askatasun handia ere ematen du, ez? Azkenean zuk erabakitzen duzu, zertan egin nahi duzun lan, zer den garrantzitsua, zer ez den, eta kentzearen aldetik, esango nuke denborak heltzen duenaz. Azkenean, hainbeste erantzunkizunekin, antolaketa maila garrantzitsua behar da. Eta zuen lanak gainera sakrifizio handia dauka atzean, ez da? Ematen du ezetz, baina ordu asko sartzen dituzue, esperimentuak egiterakoan, hor egon behar zarete, imaginatzen dut, hori ere igartzen dela. Eta orain fase honetan nolabait esateko bi gauzak elkartzen dira, ez? Azkenean egin behar duzu
laborategiaren gestioa, lehenago ohituta ez nengoena, hori ere ikasi egin beharra da. Eta bestalde, esperimentuak oraindik ere egiten ditut aldudanean. Orduan, hori bi alde horiek konpaginatzea ez da erraza ez. Kudeak eta lana aipatu duzu, eta ez dakit jendeak ezagutzen duen nolakoa den zuen lana, zuen lanaren parte da adibidez finantziazioa lortzea, ezta? Etengabe diru bila aritzea zuen ikerketak aurrera eramateko. Bai, hori da. Azken finean, finantzazioaren gehiena esango nuke da diru publikotik, eta horretarako proiektuak idatzi behar dira, deialdi ezberdinak ateratzen dira, bai estatu mailan, Europar mailan, eta egunero edo ia une oro gaude proiektuak idazten, hori lortzeko, bestalde laborategiko eguneroko lanaz arduratu behar gara, esperimentua funtzionatzen duten, jendea zertan dabilen, eta hori dena funtzionatzea ez da erraza izaten. Duela gutxi bi sari garrantzitsu jaso dituzu, L'Oreal UNESCO saria bata, Zientzia Ministerioak ematen duen saria bestea, zer suposatzen du horrek? Esango nuke lasaitasuna ez, nola baita. Hasieran laborategi berria hasten duzu eta ez daukagu ia finantziaziorik, egia da estatu mailan ez dela beste herrialde batzutan non diru laguntza bat ematen dizuten hasieratik, eta bi proiektu hauen lortzeak segurtasun pixkat eman dit, eta baliabideak azkenean ikerketa egin ahal izateko. Zenbat denporarako dirua irabaz lortu duzu? Lehenengoa L'Orealekoa urtebeterako da, eta ministeriokoa 3 urterako. Gero 3 urtero berriro nolabait berritu beharrekoa da. Beraz, 3 urte barrura arte beraz, ikerketa aurrera eramateko beste diru badaukazu. Uste baietz bai. Noiz erabaki zenuen ikerlaria izatea? Txikitzatik izan zenuen argi? Begira, hau da galdera bat askotan egin didatena, eta ez daukat argi egia esan, baina gogoratzen dudan nola zientziarekiko lehenengo oroimena edo, beti kontatzen dut, nire izeba bazokan liburu bat, giza gorputzarena, eta agertzen ziren gorputza eta sistema ezberdinak, eta barruan zauden pertsona txiki-txikiak, funtzio ezberdinak burutzen zituztenak. Eta ni behin behira ari nintzen, eta geratu nintzen flipatuta. Hau nola funtzionatzen du, nola egongo dira inbeste gauza batera koordinatu behar direnak eta dena funtzionatzeko. Eta hortik hasi zitzaidan nola kuriositate hori, eta nik uste orduztik biologian gehien gustatu izan zaidan ikasgaia zala eta bar. Eta momentu baten, azkenean planteatu behar zara, ze karrera egingo dut. Itsas biologia eta ekologia eta asko interesatzen zitzaizkean, baina ez nuen nire burua ikusten. Azkenean ikerketaren mundu hori ezagutzen hasi nintzen, eta hori zen nire aukera, eta gainera beti nabil galdetzen zergatik ez, zergatik diren gauza diren bezala, eta honek ahalbidetzen dit erantzun horiek lortzea. Sakrifizioaz hitz egin dugu lehen, hainbat urte eman dituzu atzerrian, zergatik dute ikerlari gazteek atzerrira joan beharra? Egia da, gaur egun proiektu guztiak eta eskatzeko orduan asko baloratzen den zerbait dela, ez? Eta nik uste dut azkenean dela kanpora joatea, beste laborategi batean lan egitea, beste kultura ingurumen batetan asko aberazten du, ez? Azkenean, eta baliabidatzen dizu beste herrialde batzuetako jendearekin lan egiteak, beste teknika batzuk ikasteak, eta bar, eta horretenak garrantzi handia dauka azkenean, baten karreran, edo garapenean. Eta nik uste dut horregatik azkenean erabakitzen dugula kanpora joatea, gure ahalik eta hoberen prestatzeko gure burua, eta gaur egun nahitaezkoa da egia esan gero proiektuak eta lortu ahal izateko esango nuke. Zure kasuan Estatu Batuetan egon zinen, han ezagutu genuen elkar, Estatu Batuetan diru asko bideratzen da ikerketara. Bai, asko. Hemen inbertitzen dana konparatuta askoz gehiago, bai. Uste duzu hemen bultzada bat beharko litzatekeela? Bai, azken finean, estatu mailan uste dut barne produktu gordinaren 1,5% edo inguru gabiltzala, Euskadin hobeto gaude, 2 baino gehiago inbertitzen da, baina hala ere Europar mailan inbertitzen denetik urruti gaude oraindik, eta beste herrialde batzuekin konparatuta, Estatu Batuak edo Japon edo non 3% baino gehiago inbertitzen den, urruti gaude oraindik ez. Eta, Euskadin baditugu adibidez
proiektuak Ikerbas Fundazioa bezala, non bultzada bat ematen saiatzen den, baina oraindik ere lana daukagu egiteko, arlo horretan. Eta igarri duzu aldaketarik pandemiatik hona, adibidez, txertoek, ikerkuntzan, zientzian jarri zuten fokoa, horrek ekarri du aldaketa bat, ez dakit politikariengan serioago hartzen dute zientzia? Ez dakit egia esan, pandemia gertatzen ari zela, uste dut jendea bazela konsienteago, ez dakit politikariak zehazki, baino gizartea, orokorrean uste dut konsienteago zala. Baina iruditzen zait orain behin pasata edo, esaten dugu ja pasadala dena, berriro ere ahaztu egin zaigula iruditzen zait. Sentsazio hori daukat, bai, garrantzitsua izan zen, baina ja ahaztu zaigu, ez daukagu arazoa gehiago, eta uste dut, bermatu beharko genuken zerbait dela, azkenean inbertsio hori garrantzitsua dela momentu oro, ez bakarrik arazo bat daukagunean. Eta adibidez, ikerketatik ikerketara aldea dago, adibidez, zuk minbizia ikertzen egiten duzu lan, eta hori bai bada, esan dugu gai bat, denok gertuan izan dugu kasuren bat, eta minbiziak, ez dakit, denongan eragiten du kezka, igarri duzuzuk zure kasuan errazagoa dela adibidez finantziazioa lortzea eta beste ikerketa batzuk ez dakit baztertuago edo daudela? Esango nuke baietz, nik uste du dagoela horren arrazoia dela azken finean jende askori gertatzen zaion zerbait dela, prebalentzia oso altua daukan gaixotasun bada, eta bai, azkenean badaude gaixotasun arraroak adibidez, ez dena hainbeste diru inbertitzen, ez? Baina hori erlazionatuta dago esan bezala, zenbat kasu ematen diren, eta zenbat esfortzu jarri nahi den horretan, ez? Baina ez du esan besteak ere garrantzitsuak ez direnik. Eta gaur egun adibidez, badagoela esfortzu handi bat nola da, gaixotasun neurodegeneratiboen inguruan ere bai, gero eta gehiago inbertitzen da horietan, eta esango nuke baietz, aldaketa ematen ari dela, baina minbizia beti ere erresago izaten da finantzazioa lortzea. Hitz egin dezagun orain emakumez eta zientziaz, mundu mailan ikerlarien 29% bakarrik dira emakumeak eta UNESCOren arabera 19 emakumek bakarrik irabazi dituzte zientziarekin lotutako nobelak. 3% da hori. Zer dago honen atzean? Bueno, arrazoi asko, esango nuke historian zehar emakumeak eduki duen rola etxean geratzekoa, garapen profesional bat izatekoa, beti hitz egiten da eta hor dago, kristalezko zapai hori, non ez zaigun aintzakotzat hartu, azken urteetar arte. Eta azkenean ere bai nik uste dute amatasun periodoa eta gauza guzti horiek eragin handia dutela, portzentai horietan eta gure garapen profesionalean. Historia batu duzu, historian zehar egon izan dira gizon zientzialari ezagunak, eta zer gertatu da emakumeekin? Ikusezinak izan dira, gizon horien atzean egon dira ezkutatuta, egongo ziren? Nik uste dut egon bazaudela batzuk, baina egia da ez zaukatela igual. Azkenan ez badaukazu erreferenterik ere zaila da esatea, nik ikerlari izan nahi dut, ez baduzu ikusten posible dela, berak lortu du, nik ere egin dezaket. Eta nik uste dut horren edera urteak ez zeudela olako erreferenteak, orduan egongo ziren, ez hainbeste, noski, eta askotan ikusezinak izango ziren, bai. Marie Curie da, ez da, agian emakume ikerlari ezagunenetako bat. Bere kasuan, Pierre Curie bere senarrari sari bat ematera joan ziren unean, senarrak esan zuen, sari hori merezi duena da nire emaztea, Marie Curie, eta hor hasi zen bere lana ezagutzen. Teoria ezberdinak daude, baina aditu batzuek uste dute Albert Einsteinen atzean ere emakume handi bat egon zela, bere lehenengo emaztea, Mileva Maric, eta askok esaten dute, erlatibotasunaren teorian zerikusi handia izan duela. Uste duzu holako kasuak egon direla? Segurazki, Marie Curieren argi dago, Einsteinena ez nuen ezagutzen, egia esan, hori berria da niretzat, baina beste asko daude, azkenean Rosalind Franklin bere izan zen argazkiak atera zituena DNA-ren egituaren inguruan, eta gero hortik Watsonek eta Crickek deskribatu zuten egitura hori nolakoa zen, eta oso urte gutxira arte ez zitzaion kreditu hori eman, Rosalind Franklini. Eta holako kasua, seguru asko egon direla, egual ezagutzen ez ditugunak ere bai,
baina, bueno, pixkanaka espero dut hori ere aldatuz joan da, eta gero eta gutxiago eukitzea arazo hori, ez, nolabait. Emakume gehiago ikusten dira orain, zientzia karreretan? Bai, de hecho, karreretan eta bar ikusten da emakume gehiago daudela berez, unibertsitate mailan, baita esango nuke azkeneko zenbaki zela predoktoretzan eta postdoktoretzan emakume gehiago garela. Arazoa da behin taldeko buru izatera iristerakoan, PI edo taldeko buru edo ikerlari nagusi, ez? Izatera heltzerakoan badagoela grafiko bat dena artasi forma daukana, ez? Gehiago gara, baina azken finean gero beraka joaten da emakumeen zenbakia. Eta hori zergatik den, askotan tokatzen zaigulako pausu hori ematea, ikerlari nagusi izatearena, amatasunarekin batera, ez? Eta horrek azkenean ezberdintasun handia egiten du. Hor badaukagu paroi antzeko bat, oso zaila dana jarraitzea, eta gure lankide gizonezkoek gure azkarrago doaz momentu horretan, eta gero nola sistema guztia, ebaluketa sistema guztia zenbakietan oinarritzen den, oso zaila da hori, ez dakit nola esan, horri aurre egitea, ez, nolabait. Eta adibidez, kontzientzia lana egiten ari zarete, ez dakit neskatila txikiekin hitz egiten ari zarete, esateko zuek ere izan zaitezkete ikerlari egiten da lan hori? Bai, gaur egun badaude programa asko eta iniziatiba asko horretan zentratzen direnak, adibidez joaten gara eskoletara, ematen dizkiegu hitzaldi txikiak kontatuz zientzia zer den. Eta zer esaten diezu? Nire ibilbidea zein izan den, beraiek ere egin dezaketela, kuriositatea baldin badaukate saiatzeko. Zaila dela, baina azken finean merezi duela. Eta hori esango nieke, baldin badaukate jakin min hori aurrera egiteko. Eta ikusten duzu interesik? Bai, asko. Umea gainera oso jakin min handia daukate eta oso aberasgarria izaten da joatea eskoletara eta ikusteaz nolako galderak egiten dituzten askotan oso onak eta lekuz kanpo uzten digutenak, ez ditugu espero askotan. Eta nik uste dut badagoela jakimina eta gero eta gehiago aldatzen ari dela hori, ez? Erreferente gehiago ere badituzte eta nik uste dut horrek garrantzia handia duela. Bueno, zu zeu izan zaitezke erreferente bat eta horretan ari gara hemen. Kontatu, nolakoa da zientzialari baten lana, ikerlari baten lana, nolakoa da zure egunerokoa? Bueno, azkenean laborategira joatea sasoiaren arabera, ez? Badaude sasoiak non idazten eman behar dudan egun osoa buru belarri, proiektu bat idatzi behar dudalako, gainera beti izaten ditugu epe mugak eta beti biltzen gara korrik azken minututan. Bueno, niri behintzat hori gertatzen zait, ez dakit mundu guztiari gertatzen zaion. Eta beste batzutan esperimentuak egiten ditugu, bilera pilo izaten ditugu, azkenean askotan gertatzen zaitez. Lanera iritsi, hau egin beharra daukat, buruan daukat ideia hori, eta eguna bukatzen da, eta beste 10.000 gauza egin ditut, eta egin behar nuena ezin izan dut egin, ez? Baina, bueno, hola izaten da lan gehienetan imaginatzen dut. Zenbat aldiz egin dizu huts esperimentu batek? Askotan, askotan gertatzen da, edo hipotesia planteatu duguna egokia ez izatea, edo esperimentua teknikoki ez funtzionatzea, eta hori da nik uste du zientziaren gauza zailenetariko bat, ez? Azkenean frustrazio hori kudeatzea zaila da, ez? Egiten ditugu 1000 esperimentutik zenbat funtzionatzen dute ondo. Teknikoki askok igual, baina gero nahi dugun edo nola da, importantea den edo garrantzia daukan ere emaitza baldortzea gutxitan gertatzen da, ez? Eta, bueno, hori ere frustrazio hori kudeatzen ikasi beharra dago. Baiz, azkenean itxaropen asko jartzen dira esperimentu baten, ez da? Eta ikusten baduzu hainbeste egunetako lanaren ostean esperimentu batek huts egin duela ez da erraza izango. Claro, gainera igual jendea pentsatzen du, esperimentua egiten duzu eta emaitza daukazu. Lehenengo ondo planteatu beharra dago, optimizatu egin behar dira faktore guztiak eta baldintzak, ze baldintzatan ingo dugun, ze galderak erantzun nahi ditugun oso ondo pentsatu beharra dago, gero teknikoki funtzionatzen duenean, askotan egin beharra dago ikusteko emaitza trinkoa dela, ez dela kasualitatez gertatutako zerbait, eta hori ere garrantzitsua da, estadistika analisi bat egin behar da, ikusteko hori egia dela, eta azkenean horre guztia funtzionatzeko denbora asko pasa behar da, eta esfortzu handia jarri behar da, hortan. Eta esperimentu bat ondo ateratzen denean? Horrek kontatzen du, ateraz diren 1000 horiengatik, ez? Azkenean, momentu horretan poza handia izaten duzu,
Eta bueno, horrek egiten du gainontzekoak pena merezi izatea azkenean. Eta bueno, azkenean momentu horiek egiten dute guk aurrera jarraitzea, eta galdera berriak planteatzea, eta bueno, zientzian aurrera egiten ari garela sentitzea, nolabait. Non ikusten duzu zure burua 10 urte barru? Bueno, orain nola Euskal Herriko Unibertsitatean hasi naizen, han jarraitzea espero dut. Posible baldin bada eta dena ondo badoa, talde txiki bat eukitzea, eta zientzia interesgarria egiten jarraitzea, 10 urtetan. Eta nola ikusten duzu minbiziaren etorkizuna? Bueno, azkenean askotan galdetzen digute, uste duzu sendatuko dugula, bai ez. Azkenean arazoa da minbizia ez dela gaixotasun bakarra, azpitalde eta azpiklase asko daude, eta 100 baino minbizi mota gehiago daude, Eta horri aurre egitea ez da erresa, horregatik esaten dugu gero eta tratamendu pertsonalizatu gehiago behar ditugula, eta kasu bakoitzean jakitea bere ezaugarriak horri aurre egin ahal izateko, Baina nik espero dut minbizi klase batzuetan asko aurreratu dugu orain arte, eta nik espero dut urte batzuetan esango nuke helburua dela kronifikatu ahal izatea minbizi muta ahalik eta gehienak, Azkenean izatea gaixotasun bat, non tratamendu bat daukagun, ahalik eta efektu sekundario edo gutxienekin, eta bizi maila ona izan ahal izatea, nahiz eta gaixotasun hori eduki, Izatea gaixotasun bat beste asko bezala, non botika bat hartzen dugun, eta aurrera jarraitzen dugun gure biziarekin, Bueno, itxaropen mezu horrekin geratzen gara, Amaia, eskerrik asko benetan zure lana eta egiten ari zaren guztia gurekin partekatzearren, eta segi gogor lanean ze benetan beharrezkoa da egiten duzuena. Eskerrik asko benetan. Eskerrik asko zuei, gure lana ikustarazteagatik, eta bueno, mila esker. A ver, ondo ez daude. Zure aurrezkietatik ze portzentaje bideratuko zenuke zure ikerketa proiektura? Bueno, saiatzen gara azkenean diru hori laneko dirutik lortzen, Baina, bueno, beharko balitz, ez dakit ze portzentaje egia esan, Espero dut beharrez izatea egia esan, baina, bueno, momentuz ondo goaz eta lortzen ditugu proiektuak lan egin ahal izateko. Bigarrena, ikerlariak beti finantzak eta bila aritzen zarete. Eskale sentsazio horik izaten duzu? Egia esan batzutan bai izaten dugula. Ze beti gabiltza proiektuak idazten, diru pixka lortzeko proiektu batzuk handiagoa dira, baina beste batzuk txikiak, eta azkenean badaukagu hori pixka bat sentsazio hori, egun osoa eskatzen ibili beharra izatea. Zure semeak ala laborategiko zelulek ematen dizute lan handia. Semeak. Argi dago, semeak lan handiagoa ematen duela, laborategiko zelulak oso ondo portatzen dira normalen. Gai izango zinateke 5 emakume ikerlariren izenak esateko? 5, ez dakit 5 ere itxiko nahi zen. Aipatu dugu leheno Marie Curie, Rosalind Franklin, Heidi Lamar ere ikerlea edo, esaten da, asmatu zuen radiofrekuentzia sistema edo, Margarita Salas, gaur egungo asko esan ditzake, baina igual ez dira infamatuak, ez dakit, Sara Maria Fent, asko daude, Catherine Wellen, gaur egun jarraitzen ditudan asko, de hecho, baina, bai. Eta azkena, Einstein emakumea izan balitz, hainbesteko ospea izango zukeen, segurazki, Leheno aipatu dugu bere emakumeak ere igual teoria horretan erlatibotasunaren teorian parte hartu ote zuen edo ez, eta esen ezagutzen, beraz, segurazki ez zuen hainbesteko fama izango. Baina, gaur egun espero dugu hori gehiago ez gertatzea.